Hasi zan egun baten Jon, zergetik bera zarautzen bizitzen da, babesleak eta halako zerbait udaletxetik eta zarauzko kirol taldea bilatzen dabe. Nahi genduan jarraipen bat egin, diru horrekin zertan lagunduko genuken, eta hori urten zan beraien aldetik xak eskola, umeentzako xak eskola promozionatuko zela edo. 3 urte eramaten dut eta ni oso pozik, 30 ume han jolasten eta eskoletan eta nahi dugu aurre hartzea, segitzea. Xakeko maisuekin Ander eta Bingen beraie direlako benetan lan pila egiten dutenak, Esteban atzetik daukatela. Eta hurrengo erronka nahi dugu bultzatzea neskaren partizipazioa xak eskoletan eta kompetizioetan.